Xabi eta Inigo gazteak dira eta oso ondo dakite zer den lan bila egotea unibertsitate ikasketak amaitu eta gero. Ez dakizu zer dagoen ze etorriko den eta zalantza horiek eta bildurra topatzen dira eta ez dakizu nondik joan. Egun Nobia Salcedoren kanpaina batean ari dira praktikak egiten Nazio Batuen erakundeak hamarkada hau gazte enpleguaren hamarkada izendatu dezan. Dena dela etorkizunean ez dute esperantzan dirik. Ez da izangola erresa, gainera enpresak esperientzia askatzen dute eta ez da erresa. Eta Bilbon hasi den gazte enpleguaren nazioarteko foroan parte hartzen duten adituek hauxe aurreikusten dute. Batzuentzako lanpostu oso onak izango dira. Batez ere ezagupenarekin lotuta daudenak. Eta beste batzu berriz oso lanpostu txarrak izango dituzte. Gazte enpleguari dagokionez kultura aldatzen ari dela diote. Gaztei ematen zitzaien dena haina, hemendik aurretzai emango. Lanpostu ere irabazi berko dute. Gauzak horrela gobernuek ekonomia gehiago sustatu behar dutelakoan daude. Azken urteetako egoera hobetzeko eta ondorioz etorkizunari begira gazteek lan munduaz duten ikuspegia zabaltzeko. Los autores de los